Gaur batzar nagusietan onartu den mendi foru araua koldarra iruditzen zaigu. Izan ere, aukera zegoen paradigma berri baten lerrokatzeko non oreka sendotzen den mendi publiko eta pribatuaren artean, naturatik gertuko produzio eta kontserbazio basoak gailentzen diren eta baso autoktonoa handitzen den. Autoktonoa ez da aritza bakarrik, altza, astigarra, lizarra, gerizondoa, hainbat eta hainbat espezie dira, hau da espezien dibertsitatea. Eta galdetuko bazenigute, ea guk ikusten dugun Bizkaian egurraren sektorea etorkizunera begira baietz esango genuke, baina eraldatuta eta transformatuta. Eta horretarako esaten dugu baita ere, basojabei lagundu egin behar diola administrazio publikoak. Izan ere, basojabeen elkarteko ordezkariek esan ziguten, Bizkaian koniferen eredua agortuta dagoela. Eta 50.000 hektarea daude koniferez landatuak. Eremu oso handia da, beraz horri laguntzea ezinbestekoa da. Horrekin batera, mendi publiko gehiago erosten joatea beste eredu bat posible egiteko. Eta guzti hau da interes orokorraren defentzan, non kontutan hartzen diren lurjabeak, baina baita ere zerbitzu ekosistemikoak, natura, ondarea eta azken batean guztion onura.